lortu duzu, azkeneko kilometroetan, asko remontatzea, baina Manolia bakarrik joan zegoen, batzuk eraman dituzu gurpilera, eta podiuma, zapore honarekin, baina eskapu indizu garaipena. Bai, eskerrik asko, pena, fugak demo asko hartula, baina, lortu dugu buelta matea, behintzat salbatzea karrera, hasi gaiztutze, maimat korredore atakatzen daula, azkeneko portun lortu dugu karrera remontatu pixia buelta matea, eta azkenen bakarrik aurretik gambaz sartua, eta esprinen, bigarren taldeen, baina, justoa, pozik, da, Nola jundia azkeneko kilometroiek, diferentzia oso handia zela esan dizuete, baina zu saiatu zara, lasterketa mugitzen. Bai, esan diatenen 2 minutu terdi zazkatela, pixia nervioso, normalan bezala, baina, saiatu naiz alik da lasaien egoten, atake parea jo, pelotoia ez gatzeko saiatzen, baina korredore asko zeuden ekipo desberdinetako kaurren, da orduan, zaila zan ez, tarte hori murrizta, baina, lasai hartuet, noiz benka jotzen da baina lasai ze kartera bastante arriskutsu zeon, da ez duen pena merezi asko berak eta bai arreskatzea, baina, pozik. Zorionak. Eskerrik asko.